35. Ediziora ja gara, Bermeoko banderie, estropadie ospatuten dan 35. edizioa, arin esaten da, urtez urte, ba, bueno, egiz esan, kriston espektakulue eukitzen dugu hor portualdien, Bermeoko itsasuetan, eta ohore bat lehenengoko maileko estropada bat eukitze gure herri zen, ohore bata eta plazer bat izaten da urtero, eta bueno, ba, aurten be, ba, hola izango da. Nik eskertu eta zorionak emon gure dotez, alde batetik, bueno, ba, hau posible izan da bien danari, ez da? Holako lige bat eukitzie eta holako lige baten, bueno, ba, Bermiora etorri ahal izateko posibilitatea emoten daubien danari, ba, eskerrak emon. Benetan pentsatzen dutelako, ba, bueno, ba, holako estropada batek eta lehenengoko maileko estropadak ikusti gure herri zen, ba, bueno, ba, ez da bat erreza, eta hor, ba, kriston lana eta, ba, bolondrez pilu ibiltzen da hori posibilitete be bai, ez da, eta beraz, bueno, ba, danari eskerrak emon. Eskerrak emon be bai, bueno, ba, arraunlarizeri, ez da, badakigu zelako sakrifizio suposatuten dauen, udaldizen, eitzen dauen ahalegiñe zelako edan, eta, bueno, ba, danok disfruteteko ude partien batzuntzako plana aukitzeko, astebururo hor herri bateri beste ibiltzeko, bueno, ba, behar beharrezkoa da be bai, ba, arraunlarizek euren aldetik emoten dabien dana emotie, eta beraz, ba, eurek be eskertu. Bereziki eskertu be bai, ba, herriko taldi UDB taldiek egiz esan, ba, urtetzu eta ez lehenengo mailan egoten, eta hor, ba, bueno, ba, ahaleginetan dabiltze zen guztizek, zuzendaritza taldetik hasi, talde teknikoek, arraunlarizek eurek, eta afizioez importantia dan be bai, ba, hor, taldie manteniteko fuerte, ba, bueno, ba, eurei danai be, ba, eskerrak emon. Eta, bueno, ba, esan, ba, ligie emozionante dakule, azken txanpara ja garala ligeko azken momenture, azken asteburure, eta, ba, zapatuen hemen emozioz beteta biziko dugule estropadie, play-offa jokatzen da alde batetik, eta beste alde batetik, ba, bueno, ba, ba, liga honetan lehenengoko postuek hain, ba, egite dabiltze zenak, bueno, ba, ba, nik pentsatzen dut horrek emozioz beteten dauela, itsosotsu be pentsale edukiko dugule, eta beraz, bueno, horrek espektakulu honeino ikusgarri zauditzen dau, eurentzako arraunlarizentzako sarritzen, holako itsosuetan arraunetzie erronka handi beta, eta, bueno, sakrifizio bat suposatutzen daue bai, bai, espektadorientzat ikusten gauzenantzat, ba, espektakularra izaten da, eta beraz, ba, espektakuloa asegureta dako. Eta beste alde batetik, bueno, ba, Bermeo jaizetan gauz, kuadraten dozku herriko jaizek dizela, ba, epoka honetan, eta ganera aurten jai nagusizetariko bat, Santa Eufemia egune da, eta, bueno, ba, goizerik edukiko dugule kriston ambientie. Estropadak jaurek bakarrik kriston ambientie sortuten dabi herri zen, bai goizerik edukiko dugule ze ambientie, ba, nik, inbite herrire datozen guztizek goizerik bermiotarrakaz, jai giruen, ba, disfruteteko, ez? Horre, azoki edukiko dugu nekazal azokie goizerik, gero hainbat ekintza, eta, bueno, ba, arratsaldien, estropadia ikusi, eta, bueno, ba, egun guzti zen Bermion, ondo pasateko, ba, pentsatzen dut plan politxe dauela. Beraz, ba, anime mundu guztize, umoretsu eta gogoz eta ilusioz etorteko eta disfruteteko holako lehen mailako ikuskizun hau. Eta beste barik, Agustinek, taldeko presidentiek dakon arduriegaz, ba, bueno, igual berak, espideko apurtxu be zehaztasunekaz, ba, estropadia hau zertan datzan, ez. Bueno, Edurne ya os ha explicado todo lo que está alrededor de la regata y a mí me toca explicar un poquito más que la cosa técnica, ¿no? Me vais a permitir que en primer lugar, pues esta regata hay mucha gente que participa y he de agradecer, pues como son los colaboradores, la peña, patrocinadores, instituciones y un etcétera que bueno me dejo. Una vez dicho esto, la regata de Bermeo tiene un algo especial, que siempre se desarrolla después de la Concha, en la cual las ligas llegan muy ajustadas, casi siempre, y hay un playoff. que es muy importante para una serie de clubs que aspiran a ascender y otros a no bajar. Entonces, en primer lugar, explicaros que a las 6 de la tarde saldrá en primer lugar los del playoff. La salida será por sorteo y esa va a ser una regata que va a ser contrarreloj. Se va a desarrollar por la segunda baliza, que es la roja, y en la cual irá saliendo en intervalos de un minuto. Como os he dicho, es muy importante porque aquí se juega mucho los equipos que vienen, porque aquí viene uno que es Ares, que está luchando por no bajar, y luego vienen la Liga Gallega, San Bartolomé y Puebla, que son de la Liga Gallega, y luego de la RC1 vienen Donostiarra y Santurtzi. Lo cual quiere decir que va a haber mucha gente, porque me imagino que Donostiarra y Santurtzi traerá mucha gente. Una vez dicho esto, luego viene la regata en línea, que son lo mismo que en playoff, cuatro largos con 13 bogas, 5.556 metros, y ahí sí viene, hay una tanda que se juegan lo que se juegan, que son el 5, el sexto, el séptimo y el octavo, pero luego hay otra tanda en la que algunos sí nos jugamos algo. Y entonces por eso digo que es una regata muy especial, en la que participan el primero, que somos nosotros, segundo Hondarribi, tercero y cuarto Caín. Y una vez dicho esto, yo lo mismo que ha dicho Idurre, yo deseo que la gente se lo pase lo mejor que pueda. Va a haber mucha gente en Bermeo por lo que es el último día de fiestas, está la feria, y esperemos que la regata se desarrolle como se han desarrollado toda esta temporada del ACT, que no ha habido ningún incidente. Yo espero que en Bermeo pues que no ocurra nada, ¿no? Y yo no tengo más que decir. Ondo pasa orduen, geratzen dazkun egunek jaietakoek, eta, bueno, ba, bereziki esatuko.